Arratsaldeon, Berriatuako Mendibarren pilotalekuan buruz-buruko zesta txapelketako finala jokatuko dute une batetik bestera. Imanol Lopezek eta Aimar Aldazabalek duela 2 urte lortu zuen Zumaiarrak banaka orain arte lortu duen txapel bakarra. Gaur bigarrena lortzeko esperantzan etorriko zen, favorito argia bera da, baina aurre egiten saiatuko da Berriatuako semea Aimar Aldazabal. Aurre 2 partida jokatu eta irabazi behar izan ditu ona iristeko, eta ikusiko dugu favoritoari lanak emateko moduan izaten den. Feliz Espila, arratsaldeon. Arratsaldeon. Haze giroa daukazuen zuen herrian. Bai, topera, frontoia bat desieten, honako final bat ikustera, eta jente, ez berritxuko bakarrik, inguruko, jente asko etorri da, eta ia, ze moduko partidu muteskun. Lehen da biziko finala izango da Aimarrentzat, mordoska bat jokatu eta ditu Imanolek, gehienak galdu egin ditu inoiz ezin izan diolako Iñaki Osagoikoetxeari irabazi, naiz eta askotan ibili den oso gertu, irabaztetik oso gertu, baina favorito argia aurrekariak ikusita Imanol izango da. Bai, momentuen bai, ikusitxe Imanol gaina batzugu izan duzun bezala goikoen kontra ikusi jokatzen, eta goiko irabazitza, baina beran lanak emon da, eta momentu honetan nik uste da favorito bera dala, ezta. Uniko abantaik bidekera Aimarre da, errexen jokatzen dagoela, eta fonto honetan pizkate Imanol pino gehitxua zeutzen dagoela, baina nik uste dut Imanolek irabazteko modun dugula. 35 urte ditu Gipuzkoarrak, 2 gehiago Aimar Aldazabalek 37 metro eta 84 zentimetro, 78 kilo. Sakea Lopezi egokitu zaio, eta hastear da buruz-buruko 2019ko finala. Imanol Lopez. Hasi da azken partida. Sakea sartzera joan da Zumaiarra. Erantzun ona Aimarrek. Imanol, goiko sarea, oso nabarmen jodu gainera. Eta sakea ateratzeko aukera orain, Aimarrek izango du. Ez du antza pelota aldatzeko asmorik. Azken urteetan atzelari lanetan ikusi dugu. Orain arte ia bere ibilbide guztian zehar aurrelari ibili da, eta ez dakit Feliz gaurko ze saski ekarriko zuen aurrelariarena, atzelariarena. Bueno, manaka jokatzeko nik uste dut aurrelari zena askoz uniko sakerreztu atzera botateko, atzelari zena hobeto, baina ia saki atateko eta rebotietako eta igual jugada botateko erokizia hau da aurrelari zena, atzelari zena baino, eta nik uste dut aurrelari zena dukela. Pelota berri atera du. Beste bat. Eta badirudi, neurketa hasieranetan bakoitzak berea erabiltzeko asmoa izango duela. Gero ikusiko dugu. Norberak zenbat aukera izaten dituen, bere pelota abian jartzeko. Lehen da biziko sake atera du Aimarrek. Rebotea Lopezek ezker maikutu, baina gehiegi kanpora zuzen bana. Zer egin beharko luke Aimarrek ez ustekoa ematen ahalegintzeko? Ontxe inauen hasta Urmabiku bota eta ondo urtetik eta tanto itxi. Ni presto pelota horraz gainabe, eskat arriska egin dau, ze ikusten dau pelote eure ondo barro errebotzi dute Lopezek hor bera dominetan pineko zala, eta arrisku hartu da Urmabiku botatik txartu. Baina nik usten dut aukera duguzenak bentzet, igual Lopez bizka mobitzi, normalien atzera domineti da, eta gero dejada horri, baina nik usten dut hori bino gehitxua emiko daula. Berak zaki ondoa eta gero beran aukera gaurrin duguzenin, tanto amaitxu. Lopezek atera du bigarren sakea. Agintzen saiatuko da, ondo jarritako pilota, atera zaio Aimarri, eta hau ere, lehen gotokira kontrakantxara, 2-1. 2 huts egin ditu Bizkaitarrak, eta markagailuan Gipuzkoarra aurretik da.
Abenduaren 13an hasi zen aurtengo buruz-buruko txapelketa. Aimarrek 14an jokatu zuen estreinakoa, Ormaetxearen kontra irabazi zuen, tanto bakar batez 3 setetan, 5-4 hirugarrenean. Joan den asteburuan, Lopezek 2 eta huts irabazi zion Ludovic Ladutxi, eta Aimarrek 2 eta huts Olaren kontra final aurrekoa. Aimarrek errebotera. Handitu egin zaio Lopezi. Pasadu. Ondo errebatean Imanol. Eskubiz jarri da Aimar. Urrutitik egindako dejadel horretara iritsiko ote da. Bai. Eta beste dejada batez erantzun bikaina. Eta bat ustekotan egon da Lopez. Baina azkenean ikusi du iritsiko zela edo aukera izan zezakela eta horrela egin du. Dejada oso goixen jodao Aimarrek, oso goixen. Aukeri ukideu, ezagut nasun ez da. Eska sorpresa modun hartu daue Lopez, baina hain txarto bota dau. Astixe mutza, reazinoetako eta aietako pelota hori. Hortxe, begira. Atzeru zoien. Eta lehen ikusi ditugu datuetan, 85 kilo, 110 pixatutako ere bada, eta une honetan fizikoki oso egoki dagoela esan genezak. Bai, ondo ikusten da, aurrerakoan jokatu gani hemen honitzen, oso fin ikusten da. Atera du Imanolek. Aimar. Errebote errebesez Zumaiarrak. Aimar, bizi-bizi Eskubiz. Ondo atera zaio errebotetik Imanoli, berriz ere Aimar. Baina gehiago. Berriz ere Eskubiz, 3. jarraian, errebotetik Justuan. Txaparen gainean egin du. 2. Aimar Aldazabalek asko arriskatuta kasu honetan. Aurrerako gorei botau eta hori justuen. Baina, bueno, nipisto pizkata arriskau bideola. Lopezen kontra zeustotzin, komo sentitzen da Lopez horre kantxar dizen. Reboti hau dana itzen dago gauzausko itzen dago ondo, reboti hau ondo itzen dago, da gero bera pasetik kosta itzen da, alturi deuke eta orduan, bueno, arriskatu ondo urtetzen matza, ondo, zontzien, Aimaren sakea. Imanol. Azkar hasi da egintzen, pelotakada bakarrarekin. Eskubiz orain 8. kuadroan. Lanak Aimarri bikain gelditu da pilota hori errebotean bertan. 4-2. Un momentu baina peloti niku motela da. Da orduen atzera bota asko ez da horren beste errebotin urteten. Gero bizitzen anima utengo da askoz begeixa, baina momentoz partida azkarra doa. 27 pilotak da eta ez da egite zote duen pilota aldatu Lopezek. Itxuri moten da, igual gustora zanen golerengo pelotiaz. Bedata dauna. Probatzeko eman dio, Aimarri aldatu duen seinale. 4 Lopezek, 2 Aimar Aldazabalek. Buruz buruko zestako finala ikusten ari gara Berriatuako Mendibarren pilotalekuan. Aimar. Lopez. Errebotea, jokaldi egin ondo. 3-4. Hirugarren partida du. Felix Aimarrek eta gora egiten ari da partida jokatu ala, ezta? Normala, ez da. Bereak esan da moduen, ez da, presiñoi egon Lopezentzako da. Hemen favorito notzi bera da. Eta bera torri da jokatzera eta alegin eitza, ez da. Eta, bueno, beran errixe da, beran fontoi zarri jokateko eta berak izen bideuen. Gauza gondo urte mikotza, nego Lopeze irazi. Berdinketa lortu du Aimar Aldazabalek. 4. Hortxe ikusiko dugu errebotean ipikitako pilota hori.
eramateko moduko ematen zuen Lopez eza, baina ez du ondo neurtu. Eta pelota ikutu gabe gelditu da. Giro aparta. Gerritxuko pilotalekuan, banakako txapelketako azken neurketa ikusteko. Lehen da biziko pasa egin du Aimarrek. 5 egin ditzakete, baina 6. aurrera luze sakatutakoak falta izango dira. Oso zentratu guztot Aimar, Egon biko da irazteko Lopezit, baina hortazion bida, gaintxan. Bigarren ere nahiko arriskatuta atera du. Lopez, ederra. Atera zaio, Eskubiz Aimarrek atzera. Hola, eraman Lopezek, Aimar. Bote egingo dio Aimarri. Deja da urrutitik, kanko. 5-4. Ausart eta eroso ikusten ari gara Aimar Aldazabal lehen da biziko tanto hauetan. Bai, horre ondo rebotea eskumiaz, domineta pantaude bera. Eta gero, arrisku hartu daule lehenko bizi txartu urtetzen, baina ondo. Banden urtean, Goikoetxearen kontra galdu zuen Aimarrek final aurrekoa. Baina gaur badirudi lan gehiago emateko asmoa duela Lopezi, iaz Goikori baino. Urrutik egindako bipareta ustela izan da, 3. berdinketa markagailuan. Urrutitik hasi da jokaldi egiten. Hiru tanto eta 3 huts egin ditu bizkaitarrak. Imanol Lopez. Zazpigarren arrastuaren bila, alik eta atzeran joan dadin pilota, erantzun bikaina Aimarrena, Eskubiz Lopez. Ondo! Zer pelota sartu duen. Horrengo aterako zaio Imanoli. Indartsu txokora. Aimar. Pasau ezin. Lopez. Ez. Eraman Aimarrek. Imanol. Eskubiz agindu nahian. Lopez. Dejara egiteko keinua, baina pelota atzera. Nola ibala eraman. Aukerakoa Imanol Lopezentzat. Errebote ingurura, Txitxakaren bila. Atera. Pasatzen saiatu da, ezin izan du. Imanol. Iritsiko alda Aimar, bai. Eta aukera guztia orain berarentzat. Hace tanto ikusten ari garen. Aimar. Bipareta ona. 6 eta 2 orain arteko tantotik onena. Tanto gogorra, gogorra. Aski askatu egin du Aimar Aldazabalek. Bai, ostras. Begira nondik abiatu den pilota hori harrapatzera. Ja, faktura zuten pastan, horre tanto gogorrok eta bera bilidek horrik atzera eta horrela. Da horrek inoz faktura moten dago, 18 pilotaka da jo dituzte. Azkeneko tanto horretan. Lehen da bizi defensa lan ona egin, eta begira zeinen ondo bukatu duen gero. Amabira jokatuko dituzte lehen da biziko bisetak, eta hirugarrena jokatzeko beharra balute, bostela litzateke azkenekoa. Aimarrek 6, Lopezek 5. Pronostikoak Gipuzkoarraren aldekoak dira.
Baina partida jokatu egin behar izaten dira. Eta Aimar ondo iritsi dela erakusten ari da. Hasiera honetan lasai ari da jokatzen. Arriskatuz. Askotan ondo ateratzaio, beste batzuetan ez. Baina argi du hortara etorri behar duela. Eta berearekin ari da orain arte. Lehen da biziko setaren erdia jokatu dute. Bigarrenari berehala ekingo dio Aimar Aldazabalek. Atera du Berritxuarrak. López. Erantzun indartsua, bipareta, on nau ere. 7-5. Olbera ere konturatu da, eskuan ezin dio la pilota, Aimarri utzi. Ez, gaina berrebesak indabil, arditxula jodau, baina Aimarrek ondo tamaino hartu eukamen rebotien, ondo kolokadua eta ormabiku perfecto gota du. Bost tanto egin ditu Aimarrek. Sake ona. López. Txula hori. Erra, Manol. Kontrola ikutzen dago, Lópezen iku kontrola ikutzen dago, ez da pelotari bat ibule asko utetzen dago, ez da, baina oingu be txula, eta aurreku be urran. Errabesakin kontrola ondiko pelotari bada. Sei eta zazpi, berdintzeko aukera izango du Zumaierrak. 46 metroko pilotalekoa da, beste batzuk baino laburragoa, berriatxuakoa. Eta buruz-buru jokatzeko egokia. Zazpiko arrastuaren bila, sake ederra dau. Eramatea lortu du. Aimarrek. López. Aita eman dio orain, pasatzeko asmoarekin. Iaia lortu du, baina jokaldiarekin erantzun eta txapa. Asmoa hona zen. Asko behartu du aurrek aldera joatera aurkariak. Asmoa hona zen. Gutxi falta izan zaio gauzatzeko. Zer ez. Laugarren berdinketa hortxe ikusten ari gara txaparen goialdean jodu. Goialdean, bai. Pena. Ja, bueno. Saki ondo eta dau, Lópezek, Izia rebotera eta dau. Justu sartu du. Imanol López. Luzegia izango da. Imanolen lehen da biziko pasa. Beste bat badu Aimarrek. Pelotakada kopuruari dagokionez. Laburra partida, 71 pilotakada. 14 tanto. Erabaki dituzte. Bigarren sakea Imanol Lópezek. Ona. Eskobiz erantzun dio errebotetik Aimarrek. Aimar berriro. Atzean tantoa bukatu nahian. López, jokaldia orain berak ezker ormaikututa, aukera Aimarrek, gurutzatu, hori gaizkoa izango da eramateko, eramanala ere Imanolek, baina nahi duen egiteko moduan, hirugarren kuadroan Aimar, oso barkatu, 8 eta 7. Zortzi pilotakada baino ez azkeneko tantoan, baina bai ondo jotakoak asko eta asko. Egira zinen pilota zaila eraman duen, eskumoturaren laguntzarekin Imanolek gurutzatuta gaiztotzen ari zela. Nik indau, duti pelota hori, kolokau berrebesak inda, baina azkenean eskumera torriako eta baina erun indau.
Aimarrek 8, Lopezek 7. Imanol. Ondo atera zaio Aimarri, atzera. Ezin Imanolek. 9. Aurrerakun jokatuan Aimarrek rebotin asko kolpitzetan da eskure botatzen, baina gaur ikusten da reboti oso solte da biela. Askoz hobeto. Berriatuako Mendibarren pilotalekuan gehienak etxekoaren alde eta oraingoz ez dira haserre izango. Aimar 9 eta 7 aurretik baita lehendabiziko setean Imanol Lopez handiaren aurka. Pasa. Bainat Marku Erkiaga da atzeko marra zaintzen duen epailea. Aurrekoa Aitor Elkoro. Eta luze egia izan duela esan du. Azkeneko hau. Beste aukera bat badu Aimarrek. Agurragoa hau, baina ondo jarritakoa. López, eskubiz. Bote egin arazi. Aimar. Txapa gainean errebesez. Azkar, bota behar izan du pilota hori Aimarrek. Aukera guztia López agintzen hasteko. Beste aukera bat, Zumaiarrak, gainetik pasa eta bertan utzi nahiko du pilota. Ezker hormarekin zabaldu Aimarrek, deja da urrutitik, ondo Lópezek, 8 eta 9. Hamar pilotaka da azkeneko tanto honetan. Bigarren bote egin baino lehen jaso du. Errepikapetan ikusi duzuen pilota hori Aimarrek, baina luzatu eginda tanto eta poliki bere eremura eraman du Zumaiako atzelariak. Hortxe duzue, hola bukatu duen, Zumaiaren gainean deja da eginda Imanolek eta nonbait materialekin konforme ez eta beste pilota bat lazaratzeko asmoa du. Ez dakit, ez topetan nago da, igual motelagoa. Motelagoa, berak domineten dauen da. Berak aurri hartu eta berak jokaldi zein. Pelota bizitxaz, pelota asko urten itzen dago eta Aimarrek ondo rebotietan da eta ikusten dugu lakon bat egingo dagoela. Imanol López berdinketaren bila. Aimar. Imanol. Atera du azpitik Aimarrek. Etengabe eskubizak dira kanto honetan biak. Orain errebeste zerrebotea Aimarrek. Kanto. Ez erraza, baina horrelakoetan ondo moldatzen da López. Bai. Bera, hori nerviosismo hori ikuiko dago, Pentsakoan egun baina ez daite, pentsakoan erratzu irasiko dala, baina pentsakoan aurrakun ikusitxe zela jokatuan bera, komodo jokatuan da erratzu irasiban, baina gaur Aimar beste txip bat etorri da, eta arrizketan da gauzan ondo urteten, da bera urduri da hon, Lehen da biziko urratxa handia litzateke Aimarrentzat, aurreneko seta irabaztea, eta helburu hori ez du aparte, bi tanto beharko lituzke horretarako. 3. pasa. Sakea balekoa baldin bada, 100. pilotaka da izango da. 18 dara matzate. Aimarren sakea.
Lopezen pilotaka da, hau da partidako eungarrena, ondo jarritako atzean, tanto, bertan gelditu da, 9-10. Errebotean gisa horretan, 3 pilota, tanto bihurtu ditu Zumaiarrak. Eta Lopezek eskumik inerrotze, pasatzen dago, palanka itzala du gaur muti horrek. Arazoak izan zituen, udanan, Bai. baina badirudi erabat sendatu dituela. Lekeitioko torneoko finalean, okerrezpanago hartu zuen min, jokatu gabe gelditu zen, pare bat astean, gero erdipurdi ere ibili zen, iaia bat ere behartu gabe, baina atzeden hartzeko beta izan du orain, eta erabat osatuta dago Imanol Lopez. Aimar, urrututik egin dago, jala hori harrapatu egin dugu Imanolek, berdinketa eskuan dauka. Lortu du. Ez du gainetik pasa, baina zeraka zikoala ezin izan du pelota behar bezala sartu Aimarrek. Eta partidako 5. berdinketa dugu. Dejada oso txarto bota dago. Oin behi pizkat atrapa dago, Lopez atzeruz, baina hain txarto bota dago, erratzaiego da. Hankaz eta harin ikusten dugu Imanol. Mutu handia da, baina ondo prestatuta dago. Bai. Amarna, bi tanto egiten dituenak lortuko du lehen da biziko urratsa egitea. Imanolen sakea. Aimar. Lopez. Zabaldu. Harrapatu bai, baina tokirik ez, eramateko, bai. Eraman bai, baina goite koltsoira. Kantoa urdin. Berriro jokaldia ikusteko modua egiten digun, Inigo Markaida, Arrandizabereak hortxe da. Iritsi bai, baina sarea bertan zen, eta nola edo ala eraman behar izan du. Egin hartzeko arriskoa ere izaten da hor. Bai. 11-10. Aimar Aldazabalen sakea. Sakena. Sartu du saskian Imanolek. Aimarrek ez. 11. Tanto bakar batek erabakiko du lehen da biziko seta nork eramango duen. Ja, pentsatzen ongo zan zein dut atzera dejada. Hain ondo ikusi dau. Sake izia rebote datata. Oso zaila zen hor, Imanolek sartu duen moduan sartzea. Aukerakoa zirudien Aimarrentzat, baina lehen da biziko balintza pilota saskian sartzea izaten da. Imanol Lopezen sakearekin jokatuko dute lehen da biziko seteko azken tantoa. Errebotean jarri Aimarrek, eraman Lopezek, aukerakoa Aimarrentzat. Egin du arriskatu nahi izan orain. Egira nola, txapala. Lehen da biziko zeta, Aimar Aldazabalentzat. Lopezek etikora atera nahi izan du Orman pilota hori. Ikusiko dugu. Baina txapa jodu bete-betean, eta ez ustekoa lehen da biziko set honetan benipen bai, Felix Espila. Bai, horre, baina aukeri ukidau Ormabiko botateko Lopezez, Lopezatzin onda, baina Bildurre kuidau, tanto batera da, txartu urteten motzabaki, gero berak Lopez aukeriko bala, eta aldageletan sartu dira bi pilotariak, ez dut uste kanpora ateratzeko ausardiarik izango dutenik. Hotz baitago hemen Berritxuko frontoi inguruetan. Sinatuko zukeen, etorri aurretik Aimarrek aurreneko seta irabaztea. Bai, da ondo jokatu, baina horre pare bat dejada oso txarto bota dau, baina ostuntzien generalin nahiko ondo.
Azkar itzuli da kantxara Aimar Aldazabal, luzatu egin nahi du, lehen da biziko setean bizi izan duena, patxada handiagoz, kantxaratuko da Imanol López, bazekien, garesti salduko zituela tanto guztiak Aimarrek, baina agian neurketa erosoagoa izango zuen esperantzan etorriko zen Zumaiarra. Aurkariari hortzak ikusi dizkio eta ea nola heltzen dioten bigarren setari. Irabazleen zerrenda ekarri digute Felix eta zure izena 3 urtez jarraian ageri da, 88, 89 eta 2000 urtean, Gernikan irabazitzen nuen, lehen da bizikoa, bigarrena Bilbon, biak konparen kontra, Elizegiren kontra, 2000 urtean 3. Eta okerrezpanago, besteren batera irabazi abentzen nuen. Bai, igual urren gurtien, Kopa Euskal Herria jokatuen duen, da, Durengon jokatuen duen finala, eta usten dut Elizegiren kontra jokatuen duen ordu horretan nago horatzen ondo, baina laugarrena irabazi neuen bai. Txapelketa. Palmaresean ez da ageri, txapelketa hori. Baina Felixek baldin badio. Hala izango zen. 92. ekitaldia izan zen lehen da bizikoa. Remenek irabazi zuen Gasteizen eta hurrengo urtean ere Remen bera izan zen txapelduna. Katxin Uriarte 96an. Eta hortik aurrera Goikoetxea izan da gehien nabarmendu dena, bereikoak ere pare bat irabazi ditu, Landerrek ere bai beste bat, Altzerkiagak 2013 urtean, 2014ean Mikel Egigurenek eta 2017an Imanol Lópezek. Gaur bigarrena irabaztera etorri da Berriatuara, baina Altzak beten lan izango dituela erakutsi nahi izan dio kontrarioak lehen da biziko zati honetan. Ordu erdi oraintxe bete da finala jokatzen hasi direnetik, pelotakadak ez dira asko, 115, baina tanto gogor batzuk izan dira eta fizikoki ongi irautea ere garrantzi handikoa izango da neurketa lutzatuzkero. Hasi da bigarren seta, Aimar Aldazabalek atera du. López, Aimar, eraman eta jarri Lópezek aukera Aimarrentzat. Erasoan Bizkaitarra, defentsan Gipuzkoarra tanto honetan. Oraintxe Imanolen txanda, eman egin dio, barrura errebotea Aimarrek, López. Kanpora, txapa jodu, tanto agorri. Amaika pilotaka da, gehienetan Aimar aritu da agintzen, eta ez dakit arazoren bat izan duen Imanol Lópezek, baina barrura doa. Bai, lehen bezo zer eskatzen onda. Iztarrean zaintziratu bat edo. Atxena oraintxe amaitu berri da. Eta tanto bakarra jokatu, eta atzera, aldagiletara. Munduko pilota batzarrak antolatutako buruz buruko txapelketako finala ikusten ari gara Berriatuako Mendibarren pilotalekuan. Abenduaren 13an ekin zioten eta gaur da azken geltokia. Gaur irabazten duenak eramango du txapela etxera. Urruti xamar, Lópezek lortzen baldin badu eta hemen bertatik bertara Marrek ez ustekoa ematea lortuko balu.
Bien bitartean, hemen denak zain. Epaileak ere barrura doaz. Lopez sartzeko moduan ote dagoen jakiteko. Giro bikaina daukagu pilotaleku honetan. Eta ez genuke nahi, inola ere, partida bukatu gabe gelditzerik. Raroa da, Felix, etenaldia 3 minutukoa edo egin dutela, tanto bat jokatu eta berriro aldageletan sartzea. Bai, masajestia junda, ikusta zozerritxe motza, baina ikusiko da, bendajen bat, jokatzeko modu ema dagoen, ez dakiru zemateraineko mina o ze pasabakon, txuri, hainkan eukideu pasabako zozer. Itzuli da aldageletatik, Imano Lopez, txaloak, kiroltasunez, Berritxuko pilotalekuan. Rakak erantziko zituen, Bentxe ari da lotzen, Saski ere bai, eta lehen da biziko tantua berak egin duenez, Sakea ere berak aterako du. Iazko txapeldunak, azken hamarkadetako buruz-buruko erregeak ez du parte hartu aurten. Udara nekatuta bukatu zuen, eta behar bezala nahi du datorren urtea prestatu Iñaki Osa Goikoetxeak. Heldu diote berriro partiduari. Lopezen sakearekin. Pipareta ona, azkarra, indartsua, 2 eta huts. Egokia izan da, eman dion indarra eta norabidea. Imano Lopez. Zakona. Oso ona. Iritsi bai, baina ezin behar bezala tokirik egin, pelota frontisera itzultzeko. Pelota bizia dago, eta hori aintzat hartu beharko du. Aimarrek asko arriskatuko du Lopezek. Pasa bakarra egin du orain arte eta aukera badu. Arrisku handirik gabe oraingoz, 7. marra horren bila abiatzeko. Laburrago biltu zaio hau, tokia badu Aimarrek erantzuteko. Imanol, gurutzatu, pelota aurretik pasa zaio Aimarri, iritsiko ote da, bai, baina aukera Imanolentzat nahi duena egiteko. 4 eta huts. Zera hobea eman dio Imanole bigarren setari, lehen da bizikoari baino. Sakearekin asko bortxatuko du. Ba, lehen gumbendiko ondo eta da, baina ez dau pentsau Aimarrek ondo jokatuko da honen arrisku hartu eta ondo urten gotzanik oztaini pizkatu duri, baina bueno, hain ja pilate pinitxut, ja beste set diferenti ikusiko le. Asa, oso gutxikatik bestela eramatea ezin ezkoa izango zen. Aiki handia egin baitu pilotak. 2 pasa daramatza Imanolek, 3 Aimarrek. Kontu zibili beharko du orain Imanolek. Zake ona ala ere. Oso ona. Aimar. Ai. Imanol, txitxakaren bila.
Atera, beste aukera bat izango du Zumaiarrak, Errebesez ari da orain. Azpiaztitik. Ezin, Aimarrek azkar etorri zaio gainera. 5 eta huts. Txaloak Lopezi, tanto egiteagatik eta animoak Aimarri, markagailuan oso atzetik dagoela ikusita bigarren seta zera honetan. Lehendabizikoa tanto batez. Berak irabazi du 12 eta 11. Bestelako kontuak ditugu bigarrenaren lehendabiziko zatian. Lopezen sakea. Oso sake hona ere. Bote egingo dio, baina zeinen erraz hartu duen pilotari saskian. Aimar, erasoan hasi nahi du. Bai, txapa. Tanto modo, bai. Hemengo burrundarekin, txapa guk hemendik entzutea bintzate zinezkoa zen, eta ikustea ere nahiko zaila. Bueno, ona. Justuan. Bigarren set honetan izan duen lehendabiziko aukera hause izan da eta arreskatzea erabaki Aimar Aldazabalek. Ea, berak sakea eskutan hartuta, aurkaria behartzen duen. Sake hona dau ere, baina mutil handiagoa, Imanol. Orain ere urrutitik egindako jokaldia, rapatu egingo du Imanole, baina ezko saskian sartu. Iritsi da eta nintainuak. Hone gaina Aimarek jankinde horta badagoela, aigule... Nasta ikusi bikoa zemataraino tirekadi duken, no, nahiko. Hortxe ikusiko du hemen, orain. Hala, unertu duen kokia. Sofritzea besterik ez du izango. Bigarren txapela irabazi nahi baldin badu. Balekoa, Aimarren sakea. Errestoa urrutitik indartsu Imanolek. Eskubiz erki jarri du atzean Aimarrek. Beste aukera bat izango du Bizkaitarrak. Bipareta ona. Arrizkatu Balekoa. Jokoz kanpo zeukan aurkaria. 3 eta 5. Bertan jaiotako semea da, txiki-txikitatik pelotaleku honetan trebatua. Inor baino hobeto ezagutzen du Aimarrek Mendibarren. Eta hemen lortu nahi luke bere ametxetako lehendabiziko txapela. Oraingoz, bidean da. Atera du Aimarrek. Eskubiz erantzungo dio, bote handia egin arazi nahi, tanto. 6 eta 3. Erresto ezberdina izan da hau, beti agintzen saiatu da indarraren poderioz, baina oraingoan pelota jartzera joan da, Aimar aurrek aldera zipoala jakinda. 6 eta 3, erdiak egin ditu bigarren set honetan Imanolek. Tanto bat egin du Imanol Lopezek orain arte. Aimar. Lopez. Lau eta 6, zirtero zartari da Aimar. Amaika tanto egin ditu Lopezek, 10 orain arte Aimarrek, baina markagailuan aurretik doa Bizkaitarra. Lehendabiziko seta berak irabazi duelako, oraingoan bi tanto atzetik. 4 eta 6.
Aimarren sakea. Berriz ere lehengo moduan jartzera joan da, eta tanto bihurtu du. Hor eskumiak ondo uki dago, ez da ipaz, txegarra bezakin junda, zaurreko peloti bola harri mauako lago, baina hau eskumiak salto handik barik sartu lehiken. Eskun uki dago. Azken bi errestoak, horrelakoak izan dira, eta biak emankorrak Lopezentzat. Mira bikaina, Berritxuko pilotalekuan buruz-buruko finala ikusteko. Lopezen sakea. Aimar txulara doa. Hortan elitu da pilota, 5-7. Oso atzetik hasi da, 5 galtzen, baina hortxe dauka aurkaria, bitantora. Ondo topo da txula, Aimar Aldazabal. Sakeona. López. Bote egin araziz. Eutxilio Aimarrek. Errebotea, ezker horma ikutu, baina ez du gainditu, eta aukera Aimarrentzat. López. Elkarri barkatzen agitu dira. Aimar. Aterako da. López dira. Lehen da biziko seteko azken tantoan bezalaxe jona izan du pilota, eta oraingoan ere aurkariaren zat tantoa. Hiru ordu laurden oraintxe finala hasi denetik. Bete-beteko partida lehen da biziko setean, eta bigarrena ere alaxe doa. Serio, konzentratuta Imanol López, errebotepean Aimarren sakearen zain. López. Aimar. Eraman, Imanolek, bote ingo dio Aimarri, baina ondo jarri da. Indar gutxirekin errebote ingurura. Aimar. Errebesez, ez du asmatu jokaldi egiten Imanolek, eta Aimarrek orain ere aukera baliatu nahi. Errebesez biak. López, oraingoa ere ez. Zazpina. López ikusten azina asko mobidu. Pelota hori hainka kondoki balau korrik hasiko zan da, rebotea mogun ganoraz, baina gitxi mobitzen da. Pausasko imon. Zazpi pelota galdu ditu Lópezek, 6 Aimarrek egindakoen kopurua. Amaginekoa. Aldapan gola jarri zaio bigarren seta Aimarri, baina harrapatu du aurkaria. Bigarren set honetako lehen da biziko berdinketa dau. Luze. Lau sake luze, daramatza Aimar Aldazabalek. Bigarrena sartu du. López. Kanto Gorri. Oinetara. Erantzun dio. Aimarrek ezin izan du pelota ikutu ere egin. Eta sakea berreskuratu du Imanol Lópezek. Eta horrekin batera Arnaz ere hartuko du. Pelota apurtu. Pelota apurtu da. Erakustera dator. Epailea.
Eta beste bat aterako dute, ez dakit erabilitakoa den lehenago, erabili gabea. 8 eta 7 Imanol Lopez aurretik bigarren set honetan. Iztarrean arazoren bat badu, baina guztia emango du bigarren txapela, lortzen ahalegintzeko oraingoan ere izan du, labur gelditu zaio, eta gertutarekin ezin izan dio gehiago lagundu. Pelota berdina. Gero ikustera doi abia beste pelotan bat. Ja. Apurtu eginda lehen Aimarrek erabilen pilota. Andatzen da beste bat zaro. Aimar Aldazabalen sakea. Zerrebotean Lopezek, okaldia egin, erdian gelditu zaio Imanoli. Atzean hiltzera eraman. Beste aukera bat izango du Zumaiarrak. Bere bizkarrean Aimar ez du. Aukera hori alferri galdu, bederiko aurretik da markagailuan. 9 eta 8. Eta Lopezek berak ere arriskatu egin beharko du. Gauen bezala egon da. Luzatzea eta gogortzea bere kalterako izango baita. Jokaldiori ondo menderatzen du atzelaria izanagatik. Goikoetxearen kontrako finaletan askotan ikusi izan dugu. Bejalaz baliatzen. Imanol Lopez. Jokaldia eraren gana joan da. Erake pelotia eta dauna Lopezek. Ez da ikusi Aimarrek barrio botatzen berai. Eta pentsa du kajan dagoela igual berak eta dan peloti. Ikusta junda, usten dut. Ezken baina ditorri esaten beran peloti hemen dagoela. 9 eta 8. Lopezen sakea. Aimar. Lopez. Garbia errebotea. Eskubiz Aimarrek atzera. Bertan gelditu eta ezin du. Ezin du Garbia sartu. 9 hirugarren berdinketa jarraian. Aimarren ametsak gero eta gertuago 3 tanto behar ditu. Buruz-buruko txapela irabazteko. Ikusten da, jokaldi hauetan ezin duela Imanolek. Zango eta gerria behar bezala luzatu. Aimaren sakea. Lopez. Eta zaila sartu, esku bakarrarekin Aimarrek. Lopez. Biak errebesez. Atera zaio Aimarri. Gora. 10 eta 9. Eusia da pelota honen hotza da motelak. Eta errebesakin pasetzen dauna, errebotietan ipitzen dauna izen eutzi. Ez du bere pelota aterako orain Imanolek, epailari izan dio aurkarien arekin. Segiko duela. Oso parekatua partida. Tanto batez erabaki da lehen da biziko seta. Eta oraingoak ere ez du alde handirik izango markagailuan. Lopezek 10, Aimarrek 9. Erreungarren pilotaka da.
Imanol Lopezen sakea. Zau ez. López. Aimar. Nahiko egin du. Egoteren bila Imanol. Urrututik egindako. Deja kanto Amarna. Barakit horreko egiteko ez dagoela Imanol. Ez, eta korrik egutina eta emotza gogorra hue eta ja zinda amaitxu. Baina, bueno. Lau berdinketa jarraian daramatzago. Zazpina, zortzina, bederatzina eta Amarna. Aimarren sakea. López. Zumaiarra zabal-zabalean. Mozkutakoa, ondo. Amaika eta Amar. Neti bindartza izateaz gain teknikoki ere oso aberatsa. Aimarrek egon ikustuten da pelota hona saki eben niko motz atatzen da biela. Eta López ipitzen da dominetan. Da gero berne egun nahi txindau. Oso ondo moztutakoa izan da txaparen gainean. Lópezek tanto egiten baldin badu, hirugarren setak erabakiko du txapela nork eramango duen. Labur xamar geratu zaio Lópezi ere sakea. Aimar. Zau ez. Lópezek bai, errebotean ipini du pilota. Eraman Aimarrek. Imanol. Deja da urrutiti, bai. Hirugarren setak erabakiko du 2019ko txapeluna norri izango den banaka. 12 eta 11 irabazi du Aimar Aldazabalek lehendabiziko seta, asko sofrituta. Bigarrena Imanol Lópezek eraman du. Eta orain atseden alditxo bat hartuko dute bi pilotariek bostera hirugarrena jokatu aurretik. Lehiaketa honetan lehendabiziko jardunaldietako partidak guztiak amaitu ziren 3 setetan. Lehendabiziko laurak, baina final aurrekoak garbiagoak izan ziren. Aimarrek 2 eta huts irabazi zion Olari eta Lópezek 2 eta huts. Ludovic Ladutxi. 16 tanto egin ditu Imanolek, 7 pilota galdu, Aimarrek egindakoak 15 eta galdutakoak 7. Antzekoak bien zenbakiak. Botez, 100 pilotaka da Aimarrek, Lópezek 89, Zumaiarrak 18 eirez eta Aimarrek 7. 107 pilotaka da, odituzte. Bi finalistek 3 minutu falta dira ordu betetzeko. Lehendabiziko setean Bizkaitarrak 12, Gipuzkoarrak 11 eta bigarrenean gogorez aldatu eginda markagailua. Bitantoz nagusitu da Imanol. Aimarrek lehendabiziko partida Ormaetxearen kontra jokatu zuenean tanto bakar batez irabazi zuen eta esperientzia horiek Felix hor gelditzen dira jokatzen badakiela zerisarik ez. Imanolek askota jokatu ditu goi mailako erantzukizuneko partidak, baina Aimarri ere partida da jokatu izana, ez zaio gaizki etorriko horrelako egoera baterako. Ondo, torriako ja partidoi jokat amen, eta bizkat ikusteko, berape, zeileiken da zerrez, mano. Bueno, Aimar eta formaz hemen herriko txapelketan zarri jokatio. Txapela atera dugu hemen afiziono maian jogat, antxoanen kontra galdu iban baten, bestaten irabazi, lekuen kontra beste pare bat bider, finala jokatu eta irabazi, eta, baki, zedan txapelketa mano. Hirugarren seteko lehendabiziko tantoa berak egin du
Errebotea ozta eraman. Imanol Lopezek ez du iristerik izan. Aurrenekoa egin. Eta sakea berak aterako du. Lehen pelota biziarekin. Mendean hartzen zuten aurkaria. Baina orain ez dute pilota bizirik eta sakearekin ez da alako alderik. Aimaren sakea. López. Aimar. Errebotetik bueltan, oso behan harrapatu du pelota Imanolek. Aukerakoa Aimarrentzat. Ez du pasatzerik izan, aukera orain Imanolek nagusitzen hasteko. Ezker hor ikutu eta zer izan da, kanpoan. Falta. Aukera ona zuen dejada egiteko. Bai, dejada eta bai inderrekin atzera, baina sarri itzen da hori postura hori engainetan hori botakotza planti dejada eta gero atzera bota, baina atzera bota bizu inderraz, ez suave. Aukera ondizi ukide hor. Imanol López ikusi dugu aurrekoetan korrika egiteko ez dagoela eta egokiera aparta zuen Aimarrek txaparen gainean usteko. Ez du horrelakorik egin eta pelota bila da bildorain Imanol López. Hirugarren seta, 5 tantora, 5 tanto egiten dituenak irabaziko du buruz buruko aurtengo txapela. Ia pasatzen badau, ondabil Lópezek, berak ez ia rebesak instuztan parestan Aimarrek, berak hartute, berak pasau. Rebotitan epini Aimar. Nik hori etxi dabile, kalo beste peloti da bizitxude pizkat eta on beste barri bat eta da. Ordu bete oraintxe bete da. Finala abian jarri du denetik, orain Lópezek Aimarrentzat tantoa. Itxitan egiten ditu Imanolek horrelakoa. Bai, kantxar dizen gaina be. Hor domineta ipiniko zan. Errez gaina be. Aimar Aldazabal. López. Rebotera. Aimar. Eskubiz Imanol. Txaparen gainean moztu. Ezin. Bina. Arrisko orain Imanolek hartu du. Bai, orain Aimarre bere eukidau. Dominetan pitxeko. Iritsi da, baina aztertu egin zaio. Bai, eta etzen xamurra. Oso orekatu izan da finala hasieratik eta alaxe amaituko dela ematen du. Imanol Lópezen sakea. Urrutitik egindako dejadak, hirugarren eman dio Aimar Aldazabali. Bai, ez da saki ondoa eta Imanolek oso motz eta kantxar dire. Horre eukeri motza Aimarriz edo zerretxiko atzera botateko, dejada botateko. Eta ikusitxe Imanol zelan dagoen einkati, aprobetxo egin dago. Ere ez da egin, Zumaiarra Aimarren sakea. On hobetua, hau sakio hobetua. Baina López indartxo erantzun dio. Errebotean Aimar. Berriz ere errebotean Imanol. Atzean jarritakoa. Errebotea zabaldu Imanolek, oza ingote dio, ez. Ez dago gaizki, eraman ordea Imanolek, bote ingo dio Aimarri. Orain bai, deja da, azken ahalegin ingo dio Imanolek eta tantoa berea da gutxe egiten espaldin badu. Iruna. Hoixe izan da Imanol Lópezek egin duen azkeneko ahalegina bazekien dejada
lehen da bizikoan ezpazen bigarrenean botako ziola, eta merezi izan dio Imanoli indarrak horretarako gordetzeak. Kinu indabatzera doila eta... Ze finala ikusten ari garen, 12 eta 11 lehen da bizikoz eta 12 eta 10 bigarrena beste aldera. Eta kitarakoan bana, bina eta iruna. Bertaro, eta ixe, Hore, kuio dominio teukidau, beste pelota zo bat atzera bota maia. Lopezek egindako tantuak 18, Aimarrek 17. Imanolen sakea. Nakona. Aimar. Barruan. Aimar. Atzeratu. Eraman. Pelota zaila zen oso. Aurreratu egin da jara egin ez dezan. Habere eraman galdu. Bai. Beste aukera bat, eta handi egin du Aimarrek dena alde zuenean. Zazpi pilotakabako tantoan sufritu egin du Imanolek, iaia hauko zulean pelota gutxiz, baina beti ere bat gehiago, jotzera behartuz. Eskuan izan du laugarren egiteko aukera. Aimarrek aukera izango dago, galtzen moda bentzet. Izango aukera, lehen ukidot aukera bat, oin beste bat. Eta bize galdutxuaz. Utxik egitzik du egin Aimarrek bat egiteko aukera badu Lopezek, txaloak. Azken aurreko tantoaren atarian. Lopezen azken sakea izan da hau. Sake hona gaina, Eskubiz erantzungo dio oso atzetik Aimarrek. Lopez. Bukatu da. Aldazabalek ezin izan du irabazi, 5 eta 3 nagusitu da. Imanol Lopez asko sufrituta, iztarrean ahazkoa izan du. Lehen dabiziko setaren amaieran, hala ere hortzak esputu. Eta garaipena lortu du, 2017 urtean lortu zuen lehen dabiziko txapela. Eta gaur berritzea lortu du, Felix, ez dakit. Denbora askoan etzaion ahaztuko gaurko disgustoa Aimarri eskuan izan du baitu irabazteko aukera. Bai, hori jankinde bai, baina hasieran berak emongo ban zera jokatuan modun jokatzi Lopezen kontra, Zer lehenengo zeta iruazitxe Lopez batei, hori ja gauza hondixe da, ez bakarrik txapelketzi iruazti, sino que lehenengo zeta iruazti Lopeze ja handixe da, eta biharren zetabe justu-justuen galdu dau. Eta hirugarrenin aukeri uki dau irazteko moduen txapelketi, eta Lopezek azkenin sufritu indau, eta iruazin dau, hoxe da balixoku. 1982an jokatu zuten eta antolatu zuten lehen dabiziko txapelketa, eta orduan Juan Antonio Rementeria Remen izan zen txapelduna, urrengo urtean ere bai, Katxin Uriartek irabazi zuen 3 urte geroago antolatu zuten hortan, eta handik aurrera nagusitasuna Goikoetxearena izan da azkeneko urteetan, baina arekin buruz-buru aritutako mutilonek, Imanol Lopezek, bigarren txapela eskuratu du gaur. Zorionak, Imanol. Eskerrik asko. Ikaragarri sufrituta besteak beste, badakigulako arazo fisiko bat izan duzula. Bai, sekula baino gehiago. Hanka batekin jolastea zailagoa da, apoio gabe. Baina, buruak aguantatu du, egoskorra naiz eta txapela lortzea hasi du. Noiz gertatu zaizu lehen setaren amairan? Ez daki tensioagatik, nervioagatik, edo igual 10 ordu egin ditutako lana honeatorri baino lehen, baina zerbaitengatik, muskuloa ez zuen bere funtzio ondo egiten, indargabe negoen, eta buruarekin jolatu dut. Eta aurkariak hainbeste lan emango zizunik hasieratik espero zenuen, edo? Ni banekien Aimarrek, hemen dana bere alde zuen. Akigu berak ere kualitate oso ona dauzkala, lehen urtean ere horregontzen, 3. egin zuen. Eta ni garbi neukan, agian, favoritoko papela
ni jantzita neukan jendearentza, baina ni garbi esan nuen elkarrizketetan bera zera favoritoa, hemen berak zuen den alde eta ikusi da. 2019 ondo bukatu duzu? Bai, gaina negoen egoran ikusita, lehenengo zeta galdu, arazo fizikoarekin, bueno, zer esan, oso pozik horrela bukatzea. Zorionak. Eskerrik asko. Urte berrion, Imanol Lopezi, tensioegatik edo auskalo zerengatik, feliz, baina hori gertatu zaio. Bai, bueno, merezimentu osua, ez da, azkenien jardi lesionauta onda, baina, bueno, txapeldunak etxin dago lago gauzak, ez da, beran fiziko arazuaz, txapela lortzie, olako jentie, olako itxitxu. Bueno, behar bada Aimarrekin hitz egiteko aukera ona izan liteke orain. Bueno, Aimar, eskuetatik ies egin dizu hemen etxean buruz-buruko txapelak. Bai, partido ona jogatu dutela pentsatot, da, bueno, afizioi alde, herrikuek besti, eta azkenien momento klabin biakatze itxuaz ni pentsatot hor dejada bat eta konfondiuna zena eta hori, eta, bueno, Imanolako pelotari batek ez dut parkatzen, da, bera nahitxe altran etorri azkenien gaina izte, eta, bueno, posik egindeko papelaz, baina, bueno. Puska batean behar bada ez duzu ahaztuko gaur izan duzun aukera. Nik aurpestu ametzetan horre dejadakin den gotela, baina, bueno, ni neu izan gustura nahi oten papelaz kanpenatua, 3 partido txugu, azkena jogatu honena gainera, eta Imanolako pelotari handi baten kontra jokatzi eta gerri moti nitzeko oso importantia da. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Aimar Aldazabalen hitzak izan dira, batetik poza, lehiakorra izan delako, estu hartu duelako favorito nagusia, baina beste aldetik izan du feliz. Amets egingo duela dejadarekin. Bai, azkenengo bitanto oso eskuen eukideo, ja dominote eukideo gaina Lopez, eta horre tanto garantzitsu diz, bostera izen da, eta ja, iruna junde horre bit galtzie, ja, azkenin, Lopez egin mutza aukeri, tanto kitxeko. Saribanak eta berehala egingo dute, 2019ko lehen dabiziko txapelketa Mexikon irabazi zuen Imanol Lopezek, Goikoetxearen laguntzarekin, Kosio Kopa hain zuzen ere, Gernikako Gran Eslama ere bai, aurtengo udan, Diego Beaskoetxearekin, Lekeition Jon Zulaika aurrelari zuela, bertako Master Seriesa irabazi zuen, Donibane Loizunen Master Bata ere bai, Kristof Olarekin, eta urriko azkeneko astelenean ere, Diego Beaskoetxearekin irabazi zuen. Eta urtea borobiltzeko, gaur hemen berriatuan lortutako banakako txapelketa. 2017an Aritz Erkiagari tanto bakar batez irabazi zion Bilboko Bizkaia pilotalekuan, eta gaur bi tantoz, beraz, amaiera estuetan ere trebatuta dagoela, argi dago Zumaiako erraldoria. Iaz Iñaki Osakoikoetxeak irabazi zuen titulu hau, eta lekukoa beste herritar batek hartuko dio. Saria banatzeko munduko pilota batzarreko presidentea Fernando Azkarate eta Jon Arriola, Beharritxuko alkatea. Hau ere puntista feliz. Bai, da baina pariente dira, Aimar da bera, biharre lenguzua dira. Aimarren aima eta Jonen ama lenguzinak. Txapela maiaren gainean gelditu da. Eta hori jasotzeko une batetik bestera kantxaren erdira Imanol Lopez ikusiko dugu sartzen. Berritxuko pilota eskolako umeek egindako arkupetik pasatzen ari da. Txapeldun berria. Jaialdia hasi baino lehen, bertako eskolako umeak pelotan aritu dira. Eta giro aparta jarri dute, bai beraiek eta bai inguruko herrietatik eta berritxutik bertatik gerturatu diren puntazale guztiak. Txapela buruan, Imanol Lopezek makina bat final jokatutakoa da, duela 2 urte arte ezin izan zuen titulua irabazi, eta gaur hemen berriatuan
bigarrena irabazi du. Artetxe jauna ere gerturatuko zaio bere saria ematera. Txaloak bi protagonistentzat, guk lehen da biziko partida ikusi dugu, eta berehala jaialdia osatuko duen binekako partida ikusiko dugu. Berehala. Binakako partidan bertako bi pilotarik jokatuko dute. Batetik Jon Mugartegik eta bestetik Ibon Aldazabalek, eta biek gainera bikote osatuko dute. Egun berezia izango da beraientzat. Aurrean izango dituzten pilotariak berriz Ola eta Roberto Lekue. 15 jokatuko dituzte setak, eta bi aski espalira, hirugarrena 5 izango litzateke. Aspaldi xamar, Ibon Aldazabal partida ofiziali jokatu gabe egongo da. Jon Mugartegik agian okera gehiago izango ditu aspaldi Euskal Herrian errotuta dagoelako. Felix, egun berezia, eta pelotalekoa ondo ezagutuko dute biek ere. Bai, hori da, berritxu harra dibziek, eta hoitzuten godi, hemen gazteta mentzet, gero Ameriketan urte asko indaue, baina hoitzutea fontu honetan jokatzen, da, aspaldi ezagutzen duzun bezala, Jone aspalditzi da hemen, astik zer jogatzen da batero bi partido berton, ja esautzen da bizka pontoia. 46 urte gaur bete ditu Jon Mugartegik, eta berak ekin dio partidari. Lehen da biziko sakea barruan, Lekuek erantzun dio Ibon Aldazabal, eta ikusi duzue Ola non jarri den 9. kuadro inguruan. Azkartzi joan pelota, baina sartzeko modukoa Jonentzat, eta Felix gaur ikusi beharko da nork egiten duen min gehiago errebesarekin, baina ikaragarrizko abiadura eragiten diote, bai Olak eta baita Ibonek ere. Bai, hori ikusiko da, zen materializela taten dagoen jokatzeko, eta horrela bera, ikusiko da, baina bai, materializela bizizia taten dagoe, horrek piston abiadura motze pelotia, da eskapuzi bilbikoa. Errebotea atera, asko baztertu zaio, baina moldatu da eramateko Roberto Lekue, aukerako gelditu zaio Joni, txaparanean ondo moztu du, berriz ere, ondo, ederki sartu du. Roberto Lekuek agintzen berehala hasiko da Ibon, atera egin zaio saskitik Robertori, beste gatz bat zeraman pilota horrek. Bai, da harri maute eta atzeko hormi urran, eta bilurra ez sartu da. Badak izartzen, Leku oso abile da horre atzien pelota asko sartzen, bera ez da jotzaiit, baina pelota asko sartzen hau. Baina, zeu izan duzun moduen, Ibonek mototzen velocidadi pelotiai ez da beste batzuen modun. Sakea ez da luzea izan, balekoa, labur gelditu zaio gero, pote txiki egin baitu Roberto Lekueri, eta 2 eta 1 aurreratu dira gorriak. Darrutarra da Roberto Lekue, eta bera aita ere gaur normaletan da, nola ez. Lekue, Ibon Aldazabal, gora, indar larregi eman, eta ezker matikora egin dio ies, berretxu garrari pilotak, kabitu ezin da ibiliko dira, bin baino gehiagotan pilotariak hemen. Bai, Leku hartu barik, lehenengo tantu di, edo jungo di, tantu aurrera junaz, Leku hartzen, pizka kontroletan, ez da? Indiara hondik izen da emo, baina altura motza eta zarrit pasten da ben, kontu honetan, alturi mota zu horrezkarreko hormatik gora juten da pelota. Bigarren berdinketa, Kristof Olaren sakea, sake luzea, azpetik atzera egindu potea, epaileak, Beñat, Martu Bertiaga eta Aitoro Elkoro Barrutia. Bigarren sakea izango da,
Olarentzat. Ondo sartu da Jon, min egiteko moduko pelota harrapatu du eta ez du barkatu, bipareta perfecto izan daia. Bai, eta hori hola bertara jundala, baina hain ondo bota dago, tantu inda. 15 egunerako etorri dira Miami inguruko pilotari batzuk. Artean Ibon Aldazabal, etzen nuen uste, Felix, saskiak hartuta etorriko zenik, baina antza, bai, ekarri egin ditu, ez eta egun gutxilako etorri. Bueno, petzeuko, 15 eguneko etorritxe zestu ekarriko gani handik, petzau, normalien itxien, beti gatzen da udan ibilitzeko pelota, o zeston baren, baina, txuri ekarri daute, bueno. Gustorago jokatuko du, bere ohiko Lanabesekin. Udararako etxean gelditzen den horrekin baino. Eta zaila sartu du lekuek. Jon Mugartegi urrutitik egindako jokaldia. Iritsi eginda Ola eta orain Komeriak. Hortik gurutzatu eta tantoa Garazparrak berak Iruna. Joko alegre karri dau Jonek, Atze zamarretik, rematetako. Nantze be ondo torten da, aurrelari pizka zabaldu dizen da pizka hueko gisa itxi dizen barruen. Atze zamarri onda, urrengo ez da, anatzinen, ondo gutatzen modu tarpiz mozan da. Olaren sakea. Ederki jarritakoa Jonek eta ezin izan du erantzunik eman Roberto Lekuek Jon Mugartegiren tantoa 4 eta 3. Milforren egin zuen debuta. Eta gero Maiabin urte mordo ebilitakoa Jon Mugartegi 46 urte bete ditu gaur. Christophe Ola sakearen zain. Berritxu harrakatera, gurutzatu. Baten utzi dio. Atzelariak lan egin dezan. Ibon gutxi zuen, baina ondo sartu du saskia. Bientartean botea egin edazi, eta berriro tantoa atzean lortu du. Atzelari gorriak 5 eta 3. Berrogeita 6 metroko pelotalekua da. Berritxukoa. 1986 garren urtean eraikia. Duela 8 urte berritu zuten. Koloreak eta erabat aldatu eta orain bai doktore dagoela Felix. Bai, oso doktore, eta atzeko horni, bai lehene, atzeko horni ez zeuken porran eskuo, zementozko hori, apurtu itxezan, eta peloti jote ban, nantzen izan, urren urtete ban, hau marmola, arrixe jarri daue atzeko horman, eta hain, oso ondo dau, perfecto. Partida laburra doa, tanto luzik ez dugu ikusi orain arte, hauze luzenetakoa, 11. orain, Ibon, aukera egokia hortik, abiadura eragiteko pilotari, ondo eutsi dio Roberto Lekuek, baina ia beti agintzen Ibon. Ola, eskubiz orain, Berritxuko atzelaria, Lekue, Indarrutarrak atzeratu nahi, ondo sartu du Ibone pelota zaila zen arren. Bata erasoan, bestea defentsan orain arte atzelarien artean. Orain arteko tanto bildu zena, 20 garren pilotaka da orain txeko du Olak, jarri eta tanto. Hora guzti hartzak ezker roman. Askotan eman eta eman aritzen dira eta begira. Norabide egokia ematea, aski tanto egiteko Christophe Olak. Beste berdinketa baten bila urdinak, sakea Olak, ez du nahi adina gurutzatu, erdian egindako bipareta, tanto. Bertan onda, jarritza gaina, erdire gota bitzala. Baina ez dago sartu. 53 pilotaka da. 10 tanto erabaki dituzte. Aurretako zijoan Ola, konturatu da Jon, erdira egin nahi izan du bipareta. Iritsi da, baina agia da gutixan marra zeraman. Eta gorri entzat, lehen da biziko pasa egin du orain Jon Mugartegik.
bigarren sakea. Ondo, kendu dio Olari, Lekue. Ez dio erreboteari itxaron Ibonek. Ez eta Lekuek ere altura handia, baina libratu ditu goiak. Erreboteari boterik egiten utzi gabe, bi atzelariak errebote ondoan. Ea Ibonek. Emango dio hortik azpiazpitik. Eskubiz eutxi, Roberto. Ondo. Ibon. Hortik, txaparen gainean jarri nahi zuen, baina txapa jodu. Asmoa, bai ona? Bai, egin ondo, Jon Zabalien onda, eta goratxua bota bala hube, nahitxe horren beste ajustote tantu izango zen. Pelotan nora joango zitzaion ikusi duenetik, argi zuen zer egingo zuen. Baina zentimetro baten okerra izan du txapa gainekoak. 7 eta 4, orain arteko alderik handiena. Roberto Lekue. Ibon. Azkar aterako da pilota hori errebotetik. Hola. Ibon berriro. Aukera Jon orain jokoan sartzeko. Altura eman da zabaldu pilota Lekuek. Ibon. Garura ederki. Ondo jarritakoa. Miauten. Zazpian errebesez, Jon Mugartegi. Hola, eskubiz errebotea. Tokitxarrera, ondo Ibon. Rebote ingo dio Robertori ezin sartu. Hola. Ondo. Roten Aster, ederki Jon. 8 eta 4. Bai, Leku bertan onda, presto eskatu itzala, baina holak horre leko txarri oman kontra eta ez da duki erretza. Leku ekobetu piduz pelota hori sartzeko. Partida hau Felix, Antxon Alberdi jokatzekoa zen, baina gaxorik ez du etortzerik izan eta penarik handiena berak izango du. Bai, gaurko egun baten honako hainbeste jente fontoian da jokatzie, bai, pena. Buruz buruko txapelketan parte hartu du, Ormaetxearen kontra jokatu zuen, asko behartu zuen, buru setetan erabaki zuen azkenean Ormaetxeak, baina oso maila hone eman zuen Etxebarrikoak, txisterako torneoetan, azken urteetan horrelari honena beha izaten ari da, aurten ere bere. Bai, aurten be lehenengo gatu da, eta gero txapelketi irazi dau. Ondo jokatu gaina be, aratze paskoa laundutzan, kriston partidu jokatu ben. Zendik, pizkate ikusitxe semifinaletan Gonzálezek eta Mantzik esan jokatu ben, Petzanoan irasiko bela, baina Antxonek eta Aratzek jokatu ben kriston partiduk irasi ben. Anto zoragarria Kristofo Olak txokoan ondo pausatuta lortu duena. Aukera bazuen, zer nahi egiteko bertatik. Hortxe ikusiko dugu. Salduta gelitu da Jon eta begira zeinen dotore utzi duen. Txaparen gainean pilota. Nintzako txapa joten dago, Nintzako txapa joten dago, duda aukiot. Epaile ze mongo dauen, haize dudi aukiot, baina nintzako txapa joten dago. Errepikapena ikusita, arazi izan da, bai. Baina, zaratarik ez du atera. Eta hemen, ez dituzte inor konturatu denek. Protestarik ere ez du entzun, ez du ikusi. Eta tantoa urdinentzat. 5 eta 8. Ibon Aldazabal. Hola. Garrura. Jon Kanpora. Bai, Kanpora. Bidea egokia zen, baina altura horrekin pixka bat ego. Mande hartzen pilotari. Hortxe ikusiko dugu. 6 eta 8. Lautanto aurretik izan dira gorriak. Baina bira gerturatu zaizkie orain. Sakea Kristof Olak aterako du. Ibon Aldazabal. Hola. Ibon. Pelota sartu. Indarrean
Ibon lehen gotukira hau ere, bai. Ondo. Bi jarraian, oso antzekoak biak. Orain zabaldu egin hau, eztoagoa doa. Olak. Ondo. Ezker hor maikutu arazi. Eta ezin dira. 9-6 erritmoa Ibon Aldazabale jarri du, pelota zail asko. Eraman ditu Robertok, baina azkenean tantoa Ibonen beraren alde erori da. Bai, horre neutzeko hola zoze jugadan botatza honda, oste, Ormabiku, olengo modun txokurela eta hori etxik galdu dau. Pelota hori. 9-6. Mugartegiren sakea. Leia polita ikusten beri gara, atzean, bata eman eta eman. Ibon Aldazabal eta bestea pelota zailak sartzen Roberto Lekue. Hartxori beste bat, Ibonek. Jon Mugartegi. Zabaldu. Ondo, Lekue. Bote hilio, bai. Bai. Pare-parean zegoen Peñat Marku Erkiaga eta ondo ikusi du. Zazpi eta 9. Olaren sakea. Ibon. Malite jokatzen da horre, Arriskoa dute pilota horiek bai. Oso ondo moldatzen ari da Roberto Lekue. Roberto Lekue bera ere, horren hasi zen, eta gero tanian Orte Mordoska egindakoa. Euskal Federazioaren teknikoen zerrenda dago orain. Ondarrutarra, ez dira denborarik eman barrura sartzeko Kristofolari, oso azkar zetorkien pilota. 10-7. Bai, pelota hori niko bixe da eta fronto honetan asko urtetzen dau. Hori hormioi aldatu benetik, hone pelota asko urtetzen dau. Horre preste homi da, aurrelari ze preste homi dau. Berriatuako Mendibarren pilotalekoan binakako partida Jon Mugartegi eta Ibon Aldazabal. Berritxuarra jokatzen ari dira Ola eta Lekueren aurka. Etxekoak orain goz aurretik 10-7 lehen da biziko setean. Lekue zuloan sartu nahian pilota. Berriz ere Ondarrutarra agindu nahian. Baina orain parekatuko da. Ibon Aldazabal sartu baita jokoan. Aurrera egingo du Berritxuarrak. Lekue. Zestu apurtzeko be. Jon Mugartegi errebotean. Hola. Ezin, Ibonek 8. urdinentzat. Kristofolak final aurrekoa Aimar Aldazabalen aurka galdu zuen buruz buru joan den astean. Eta iaz ere Aimarrek bera kanporatu zuen. 3. eta 4. posturako borrokan. Odinera Berritxuarra igo zen eta Garaztarra kanpoan gelditu zen. Jon Mugartegi. Lekue. Ibon. Hola. Azkardoa pilotari. Ondo mogitu da Jon Mugartegi. Tokin txarrean jarri. Oso seguru ari da Roberto Lekue. Eta ondo, berak tantuen. 9 eta 10. Pelota txarra sartu eta berak ondo ipini. Eta alde handia dago Felix. Pelotaka da kopuruari dagokionez, atzelarien eta aurrelarien artean. Aldazabalek
47 jo ditu eta bere aurrelariak 29. Lekuek 43 eta Olak 32. Berdintzeko beste aukera bat. Olak eta Lekuek. Ezin izan du. Oina ezker paretaren kontra jarrita lagundu nahi izan dio. Baina alferrikakoa izan da alegina. 11 eta 9. Pelota hori urten nengoan, ni Olak eskatutza pelota hori. Berak pentsatu igual txula, erdi txula jungu zala eta zaula urtengo pelota horre, baina Olak eskatzen onda. Jon Mugartegiren sakea. Lekue. Eskubiz Ibon. Roberto. Posturarekin engainatu izan ditu aurkariak. Hola. Horrebote garbia. Jon Mugartegi. Ona. Pelota sartu duen anaiak. Pelota txarra, Leku onda bertan aurrien, ez dintzen da bera aurrera jun. Hola. Ondo reboteatu, aukera orain Ibonentzat. Maztu, ondo. Jon. Atzera pilota. Horrezin izan du sartu, Ibon. Eskatu Olak, oso gora ateratzaile pilota, aurrera egin behar orain, Ibonek ezin. 10 eta 11. Beste batzutan abiadurari esker egiten du min Olak, eta gaur pelota jartzera joan denetan, agian, etekin handiago ateratzen ari da. Fronto honetan abiadura zilik ezu tanto hainketa guetatzen mozu, baina ostontzien ez dauzu indarra pelotari askoaz indar barik jokatzen dagoenak eta tanto itxen dabe, así que pasa. Bigarrena Olarentzat. Beste aukera bat izango du Donibane Garaziko aurrelariak. Bata besteari nahiko ondo kendu dio sakea. Eta errematerako aukera orain arte, orain ez ordea. Ez du erabat asmatu errematean gero Jon Mugartegik eta tantoa Olak berak egin azkenean, espaldiko partez berdinketa markagailuan. Eta ez da ondo botado Urmabiku, baina niko erdire urtotza. Ondo bota bideamen tantu itxeko. Ederki iritsi da eta hortik gero zaila da utxegitea. Lau tantoko aldeak izan dituzte gorriek, baina bat eginda daude orain markagailuan, bi bikoteak 11. 15 da lehendabiziko seta, 15 bigarrena, eta berdinketa balego, 5 hirugarrena. Hirugarren sake luzea, Olak. Kontu zibili beharko du aurrekoan, airez sartu baita Jon Mugartegi. Kendu dio, Ibon. Oso aurrean harrapatuko du Olak. Ondo, Ibon, ze pelota sartu duen. Gainetik pasa. Ola. Ibon. Bai eman diola, 12 eta 11 aspaldiko partez, aurretik dira Ola eta Lekue. Hiru pelota txarrak epinutzaz, hirugarren hautzen dago Ibone, baina eskermatik bi aurrekupe justun sartu dago. Hirugarren hau, zintzen dago.
Olaren sakea. Sartu eta errematea behera gero. Azken bi txandatan ondo joan da aireren bila, baina aurrekoan bere burua saldu egin du eta oraingoan hori baino gutxiago Ormabikoa txapapera. Lau eta utzeko partzialari esker. Lehendabiziko seta irabaztetik, bi tantora Ola eta Lekue. Baina ez da usartu. Ibon. Laugarren kuadroan. Haze jokaldi egin duen orain Olak. Arriskutsua zen hor, parean jartzea. Bildurrek bide, horrek egizton velozia emotza pelotia da. Begira. Amaika eta bederatzi aurretik izan dira Jon Mugartegi eta Ibon Aldazabal. Eta azken bost tantoak jarraian egin dituzte urdinek. Ibon. Eraman. Ibonek. Eta tanto. Eta egite errepikapena ikusi beharko dugun, Felix. Minutzeko bi jaikibide, ni pesto bera bakizela. Minutzeko bi jaikibide hartu du. Ea berriro ikusteko modua izaten dugun. Jokaldia ona izan da Olarena. Minutzeko, ni bote ponto sartzen dut. Minutzeko, zide sigur. Ea. Bai. Dit down. Tantoa gorri. Eta Jon Mugartegik jarriko du pilota abian. Beste kolore bat du honek, Feliz, pelota berria aterako dute. Motelau, ze Ibonek, karo, errebesak indabil, eta txula zertau ezik, hola nabil, bosei kuadron rebotietan nabil, komodo. Nik uste dut, aurretik atabil hondik. Ondo, Roberto. Partida ona egiten ari da. Jon Mugartegi. Pelota muritzea. Ez gehiago kostatzen da orain. Hotza dagoela. Pilatzen ari zaio Lekueri. Mugartegi. Ibon. Errebotera. Utz, Eskubi Zolak, 13 eta 14. 200 pilotaka da orain arte. 26 minutu hasi direnetik. Eta behar bada, horixe pentsatuko zuten azken tantoa ikusita Feliz lehenago atera behar zuten. Claro. Ze ikusten daue Olak, eta bai Lekue pelota horraz, pelota urtetzen daun pelotila, itzen dago gare gaixet zulu zein du bidau. Eta komodo sentitzen izen di. Honaz pelotien, peloteo bida, da dominio bida. Ibon. Lekue. Lan askatzen du pilota honek. Roberto. Toki txarrera atera zaio ezker horma ikutu ondoren Jon Mugartegiri eta lehendabiziko seta. Urdinek eraman dute denbora askoan atzetik ibili ondoren. Herriatuako Mendibarren pilotalekuan binakako partiduko erdia jokatu. Eta etxeko bikotea galtzen ari da, baina beste erdia falta da gutxienez. Herri txikia da. Zestazalea oso berriatxtua. Eta hemen frontoia utxik gutxitan izaten da Felix gazteak eta helduak beti norbait pelotalekuan. Pelotari asko urten daue fronto honetatik. Beste herri batzuk, partidu asko jokatzen, ze gaztientzako fonto txiki izan eran, rebotera hiegetako, rebotin ikisteko eta fonto oso aproposada, ez da? Gero ja behin indarra eta pizkate beste modu batera, fonto onditxo juleike.
Eta orduen beti izen da herri honetan zesti, bueno, izango dut simbolo balantxe. Eta asko getorten da, aste burutan partiduk epitzen daue gaztik, eta aste bitxartin nautxepu bai, eta, bueno, aste osoan beti zer egin da hemen fonto honetan. 2019 urtea bukatzen ari da, eta Eguberri alde honetan izan da torneorik esaterako Pauen Gabonetako saskia antolatu dute, eta duela gutxira arte han ere izan da aktibidadea. Danien ere txapelketa amaitu berria da, eta han irabazleak Zulaika eta Manu Nadutxe izan ziren, Erik eta Bailoren kontra finala jokatuta. Hasi da bigarren seta, eta biziarekin. Jon Mugartegi. Hola. Ganetik. Eraman. Eramatea lortu du, baina aukerakoa gelditu zaio. Holari, berriz ere oso atzera. Jauzi eginda eraman du. Aldazabalek, hola. Ibon. Jon. Ondo. Oso seguru, lekue. Hori mida mine Jonek. Ondo. Aretaren kontra eraman du Roberto Lekuek. Txatxita zegoan. Errebotera Jonek. Topia bazuen Roberto Lekuek. Ibon. Azkenean tantoa atzean lortu du Ibon Aldazabalek. Valiente, Hor atzeko hormatik etortamako arpide, ez dugu denpora ipez, aldeteko. Suerte darrek bide hor. Eta gaitz eraman du hor Jon Mugartegi, eta begira azkeneko hau. Alburutzen dagoelako pelota hori, baina peide etortema da. Beste pelotarekin, atera du Jon Mugartegi, aukerako hautsi dio Olari, ez du barkatu Garaztarrak, Bana. Eta pelota biziarekin azten tanto egin du Ibonek, baina neurri hartzea oso zaila da, lehen aipatu duzunagatik. Errebotea ondo zaintzen du atzelariak, eta pelota asko ateratzen denez, aurrean beti zai izaten du golak, eta errebotean min egin dezake berak. Bai. Laugarren pasa. Jan Kristof Olak. Kontu biko da, gomendik aurra. Hondik niko gatzen da set honetan da. Arro. Da barrido. Bai. Pasa bikoitza. Baina zenbatu, bakarra, zenbatuko da, lehen da bizikoa. Bai. Bi eta bat gorriak aurretik, Jon Mugartegiren sakea, Olak, oraingoan txokoan utzi, Arra Xamar baina oso ondo. Eta arazoak orain, Jonek sakearekin. Bai, hoxe ukibidea kontu, pelota barrizaten danein, ez da pelota usua mogunetaten, kontu ukibidea, nipestot indar gehitxua momiako, altura gehisa, nahi aurra 6 kuadro eta erdire ingurure atatzen dauen. Aurre zamarri hartzen baina pelota motela, normalen dejadetan jaikixe oso motela itzen dau, eta ez da erretzailetan. Bikain azten bi jokaldietan, Kristof Ola. Lenda bizikoa biparetaz, eta bigarrena txokoan dotore utzita. Bina,
Jokaldia urrutitik. Hola. Oi. Ibon, hankagendian. Hola. Ibon. Rebotea. Jon. Lekue. Jon Mugartegi, ez du gurutzatu. Eskubiz Roberto. Eta gaitza zuen. Ibonek eta begira non jarri duen gero. 3 eta 2. Begira zeinen ederki jarri duen. Indarra handirik eman gabe. Errebotaren kontra. Herritxuko atzelariak. 3 eta 2. Ea sakerekin zer egiten duen, lehen baino luzeago saiatu da. Ondo. Lekue. Antxaren erdian, ondarrotarra. Errebesez sartu nahi izan du, eskubia ez sartzeagatik. Eta gutxe egin du. Ibonek 3. Jo pizkat lento bilida Ibon. Errebesak indezin dago sartu. Ez dauki lekorik. Ja, enketan nonki de pelota hori eskumbia sartu Ibon. Lehen biziko setean berdin hasi dira. Bana, Bina eta 3 egin dute. Gero gorriek ies egin nahiz eta azkenean urdinek irabazi duten eta rematean ez dabil fin. Jon Mugartegi. Nire aukerak aprobetxau, baina ez dabil, aprobetxetan. Azken 3 benipein ez ditu aprobetxatu. Txapapera, iparetaz eta bestean aukera eman dio golari berak bukazezan. Lehen da biziko seta urdinek irabazi dute eta bigarrenean ere tanto bat aurretik dira. Bosgarren asa Olak. Hakin erazi dio, epaileak bosgarrena duela eta hemendik aurrera falta izango direla zazpitik atzera doazen sake guztiak. Aukera hobeak harrapatzeko esperantza izango du Jon Mugartegik. Alde handia dago. Pasaren babesarekin ateratzea edo atere gabe ateratzearen artean. Noi. Lekue. Ezin orain. 5 eta 3. 5 tanto egin ditu Jonek eta 6 pilotak galdu. Ibonek 2 egin eta 3 galdu. Olak 8 egin eta 5 galdu eta Lekuek Olaren sakea. Oso atzera Ibon Aldazabalek. Ola, bote egin erazi. Ibon. Ola ibala eraman. Aukera Mugartegirentzat. Txitxekare pila. Eraman. Lekuek. Atzelaria bertan zegoen, baina Jonek berak ona izan du pilota hori. Ea Jon. Hola. Eskatu horrelariak, jokaldia, kanpora. Lau eta utzeko partziala urdinek. Poliki aurrera doaz. Ezin da beleku topau, Jonek rematetako tantu itxeko hasieran topau da egin da borre biru tanto politxe, baina gero ja hueko bari gatu da. Eta atzean Roberto Lekue oso seguru. Seguru, bai, Lekuek hemen fronto honetan garretz. Beste frontoietan baina, fronto honetan pelota asko sartzen dau.
ez duk horren beste inderri bileratzera hietako, ez da kontu egon moduen. Oso pelota zaila eraman du orain ere, eta erasoan hasiko da bera. Ibon. Roberto. Eta laster sartu nahi izan du, ez osmatu, Jon. Olarentzat pelota egokia. Ezin. Minatzeko moduko. Ez da zer gertatu, baina tantoa berriro urdinentzat asko zobeto ari dira moldatzen bigarren setaren lehendabiziko zati honetan. Zerako pelota honen lekuek, oso txartu tutza zabalera, baina Horentxe, ikusi ditut bere oinatoken koloreak ezberdinak, bata rosa koloreko eta bestea berdea, berde argia. Bost tanto jarraien eginda, oso aurretik orain urdinak. Aldazabal. Hirugarren kuadroa nola. Eta gertuago lehen baino. Aldazabal. Hori ez. Laugarren agorri entzat. Pelota aldatzen duten. Bai, erbe pelotiaz jarraitxu bida motelaz. Eino zein zeuran honaz pelotionaz haidin da ebize. Sakea berreskuratu du Jon Mugartegik. Lekue. Aldazabal. Ibon atzean nagusitu nahian. Lekue. Ibon. Eskubiz Ibon Aldazabal. Erdia tira. Hola. Jon Mugartegi. Roberto dejada urrutitik armatuko du, bai. Zer egingo du orain. Atzean tantoa, bai. Ia, eraman zuen hori ere. Bost eta zazpi pekatua. Aurrez Roberto Lekuek egindako dejada hori izan da. Bai, oso. Bertan onda Jon oso munta botabiban tanto itxeko. Pasau inda. Seigarren tantoa oraintxe egin du Jon Mugartegik. Arra joan pixkatxo bat urbildu zaizkie. Hola eta Lekueri, bera eta Aldazabal. Kristofola, Jon Mugartegiren sakearen zain. Oinetara nola zabaldu duen pilota, indar handiz, 8 eta 5. Bertan onda, baina pelota hori izta erratza zartzen. Erdiak baino gehiago egin dituzte bigarren set honetan urdinek. 10 tanto bukatu ditu orain arte Jan Kristof Olak. Sake ona. Aldazabal, eskatu Olak. Tokitxarrera. 9 eta 5. Aurreratzen hasita zegoen Aldazabal eta pelota gainetik pasario Olak. 300 pilotaka da azkenekoarekin. Lehendabiziko seta urdinena izan da eta bigarrenean 4 tanto aurretik ditugu. Hola eta Lekue. Mugartegi. Kanpora. Hau ere bai. Bai. Errenatean ez dabil fin. Nei eta ezin.
10-5. Ugartegi. Ondo Lekue. Ibon. Olak arro. Ugartegi. Hola. Atera egin zaio saskitik pilota Iboni. Gero eta urdinago bigarren zait hau ere, Feliz. Bai, ondo zentrate da bizare, Lekuek atzine eusten ondo, da hola, dana ondo itxin hon, rebotietan eta eko komodo jokatzen. Golaren txakea, ezin du pasarik egin. Ibon. Lokaldia, azkarra eta ona. 12 ez ustean harrapatu du Jon Ugartegi. Ez da, hain ondo bota, baina ezin zen da mobidu, pelotan ikusite bertan daukela Jonek eta ezin zen da hiego pelotiana. Besoa zabaldu du, baina Alferrik. Oso bizi. Materiala naiz eta agian berak aire zain ondo bota ez. Olaren sakea. Ondo. Ibon. Bai, eta azkarra. Jon Ugartegirena, tanto agorri entzat. Eta datuei begira nengoen, Feliz begira nola aldatu den urdinen kasuan. Lehen askoz ere pelota kada gehiago jota zegoen atzelaria, Lekue, eta orain berriz, Lekuek gehiago daramatza 84, Olak 79 Lekuek. Bai, pelota bizitzu danin, jokun sartu dekizia hola, rebotin, da danin, rematitako sasoien, da Lekue txoku ezein du bidau, ez de peloti txoku jote maduzta uteten, da reboti ezin dauloko erun. Ezin orain, Hotela Ester pelota hori harrapatu, 7 eta 12. Eta ona pelotien da, pelota horret dana sartu bidau, zerrebotin oso gitxi utaten dago, eta aurrelari zeminik ezin dagoen. Zagita apurtu egin dut eta ez. Aldatu egin dute. Horia da, gorriek ateratzen duten pilota. Lekue. Ibon Aldazabal. Epeni, ez. Atzelarien arteko jokoa, Ibon. Roberto. Ibon Aldazabal, hankageldian atzeratu. Errebese zerdi erdian Roberto. Hola. Tanto. 13 eta 7. Bi tanto baino, ez dituzte behar urdinek partida irabazteko. Ibon Aldazabal. Egaino aterako de pilote hori, hirugarren kuadroan, aukera Jon Ugartegirentzat, Ipareta, ez zaukan arriskatu beharrik tanto egiteko. Ezkenen momentu zabaleran izin da bota golak.
Pelotaka da gehien orain arte, Ibon Aldazabalek 189 golak, 96 lekuek eta 78 Jon Mugartegi. Errituko aurrelariak atera du, Lekue. Ibon. Roberto Lekue. Ibon Aldazabal. Bote ingo digo Iboni. Zazpitik eurra. Oi! Sartu bai, baina atera ere bai zazpitik. Hauzi egin da, dotoria izan da, ikusgarria. Baina, eraginkorra ez. Hortxe. Bere marmarra entzun dugu. Baina, gero pilota erori gintzaio. 9 eta 13. Urruti daude oraindik horria, baina 4 eta 1 partziala egin dute txikiera. Mugartegiren bigarren sake luzea. Beste aukera bat. Aurrelari gorriak. Lekue. Ondarrotara, gehiegi arrotu du pilota hori. Txarratik gora aldegin dio. 10 eta 13. Sei pilota galdu ditu Roberto Lekuek, baina lan non asko. Eta zailak ez dira datuetan zenbatzen, baina gordoa sartu du gaur. Roberto. Ibon. Ondo. Ibon Aldazabal. Ganetik. Bai. 11 eta 13. Atzeko hormatik asko urten dau, pelota horrek. Indarra eman beharrean, Ibon pelota jartzera. Ari da azkeneko tantoetan eta emaitza ona eman dio. 4 tanto jarraian egin dituzte gorriek. 11 eta 13. Roberto. Ibonek errebotera. Ere bai. Gora. Errebotean Ibonek egindako tantotzat hartuko dugu. 12 eta 13. Ikusten da pelota horra, zone, no? Ia gorrozio, psiako ofiziantza eitxu hartu dago, eta urreino nipe ez bizka lasaitxu nire bentaja hartu dago nien, eta hoin besti etorri di aurra. Beste bat egin ezkero, harrapatu egingo dituzte aurkariak. Jon Mugartegi. Sartu gola. Atzean egin nahi dutantoa eta segundu. Dotorea txitxaka. 14 eta 12 hortxe amaitu da gorrien golara luzea. Izaken dute. Aurrera joana zen. Ibon zuloa estaltzera. Bizkarrean ere tartea gelditu da eta bai ondo baliatu duela Kristof Olak. Atera du, azken sake izan litekeena Kristof Olak, gota biziarekin orain. Ibon. Aurrelaria sartu. Matera joan da. Mugartegi, ondo ikusi du jokaldia. Roberto Lekuek, honek ere atzeratu errebotera. Mugartegi.
Ipareta, ona! Oso ona! Valiente, Mailutan egin dituzte lehen da biziko setean gorriek. Beste bat dituzte orain bigarrenean. Euren pelota apurtu inda. Hone duda. Beraz jarraitzu beste barri bat eta. Baina Saki kultuki bidau. Faktore asko hon. Saki kentzen motza, pelota motelaz, hobetu abiliko di, baina... Hola, duda. Iziarekin. Ez? Eta barriz beste bat dago. Bai. Sakiarekin. Kontu handi ezin beharko du. Jon Mugartegik. Sartu da, hola. Eta bukatu da. Hola gatzean, saiatu da pelotari harrapatzen duen Aldazabal, baina ezin izan du eta bisetetan 15 eta 13 bukatu dira biak eta etxeko bikoteak ezin izan du irabazi. Askar datuak ikusi nahi genituzke amaitu aurretik. Bitartean hortxe, azkeneko tantoa Kristof Olak buruz gain pasa Ibon Aldazabal eta atzean amaitu da Herriatuan jokatu duten binakako partida. Datuak hobeak. Irabazi duen bikotearenak.